Pollo asau con ensalada. Buen menú, señor. Kaixo, gaur bakaiau kokotxa plater eder bat prestatuko dugu. Bakaiau kokotxak Arainaren buruazpikaldean dauden zati mamintsuak dira. Euskal Herriko plater tipiko bat, batez ere, Garizuman okela debekatuta zegoelako. Errezeta hau prestatzeko osagaiak hauexek dira. 200 gramo bakaiau kokotxak, oliba olioa, 2 berakatzale eta gatza. Aurretik kokotxak prest eduki behar dira. Horretarako, 24 ordu aurretik, gatza kentzen eduki behar dira uretan. Noizean behin, ura aldatuz. Lehen da bizi, berakatza laminetan txikituko dugu, eta sartainera botako dugu urreztu desan. Geroagorako utziko dugu. Olio hori erabiliko dugu kokotxak egiteko. Sartainera botako ditugu eta aratonat mugimenduarekin prestatuko ditugu. Eta horrela olioa konsistentzia egokia izan arte. Agertzen den saltza pilpil deitzen da. Aratonat mugimenduarekin sortzen baita sartainean dagoen bakailagoaren gelatinarekin emultsionatzerakoan. Kokotxak hartu eta lurrezko kasolara batean jartzen ditugu. Lehen gordetako berakatzak gainetik apainduz. Nahi izanez gero, angula batzuk frigi daitezke, olio, gatz eta gindilarekin. Gainera bota eta platerak zapore ederragoa izanez. Eta orain, hogei puska bat, txakoli eder bat eta gozatzera.